Kaixo, azalerak neurtzen ditugunean arazo batekin topatzen gera. Unitateak ez dihoaztela 10 orain arte bezala, baizik 100. Zergatik 100? Begira, hemen dugu milimetro karratua, txiki hori. Eta hurrengoa, zentimetro karratua, karratutxo hori da. Eta dezimetro karratua, hau ikusten, ez da 10 aldiz, baizik 100 aldiz, horako 100 sartzen dira hemen. Eta metro karratua da hemendik, honeraino. Beraino, horrelako 100 sartzen dira. Ez dira 10 bakarrik. Horren zaitasuna areagotu egite zaigu, ze binaka joaten dira unitateak. Orduan, zer esan edu horrek? Bi zero mugitu behar ditugula, 2 aldatzen direla, ezta? Eta neurria bada metro karratua, hau da, 100 aldiz handiagoa, dekametro karratua, hau hemendik beste 100 aldiz handiagoa, eta hemendik beste 100 aldiz handiagoa. Horran, 2, 4, 6 milioi bat metro karratu sartzen dira kilometro karratu batean. Horran, zenbaki oso handiak dira. Gero bestetik, jakin behar dezute, dagoela hektarea, area eta zentiarea. Hori askotan entzuko zeuten area batez ere, ezta? Area txikia eta horrela. Zer esan nahi du? Area da dekametro karratuaren baliokidea. Da, 10 metro bider 10 metro. Horri deitzen zaio area. Eta hektarea da 100 bider 100. Nekazaritza eta horrela neurtzen dira. Hektareak esaten dira batez ere. 100 metro bider 100 metro. Azalere hori. Horren gozen ikusteak nola pasatzen den. Konplexutik simplera, alderantziz, eta unitateak aldatzen ditugu. Ze hemen, polikeo jango gara, gozen pasatzea, simplera. Horren, bakoitzean, 2 zifra sartzen dira, ez bat, 2. Horren, 2 kilometro karratu, 2. 12 hektometro karratu, 12. 5 metro karratu. 5 metro karratu, jarri barko dut 0,5. Zezin dut jarri bakarrik 5, jarri dut 0,5. Eta zentimetrotara koma jarri bat dut. Orduan goazen 0 ez betetzea. Hemen 2 0 daude, hemen 2 0, eta hemen 2 0. Orduan ikusten ez duen bezala, zenbaki erraldoiak azegu. 2, bat, 2, 0, 0, 0, 5, 0, 0, 0, 0. Eta izango ditzake, 3, beste 3, beste 3, izango ditzake, 21.000 milioi. Iso zenbaki altua. Guazen urrengoa. Urrengoa, berdin, kentzen dugu hau, eta hasiko gara. 51 dekametro karratu. 51. 12 metro karratu. 12. 3 dezimetro karratu. Ezin du jarri 3, jarri bakot 0,3. Eta pasara dut zentimetrotara baitere. Horran 2 0 jartzen ditut, horran gelditzen zait. 5 bat, 2, 0, 3, 0, 0. Eta horrek deitzen zaio, 51 milioi pasiak. Urrengoa. Hau, goazen konpresura pasatzea. Hau nola pasatzea. Gutxitan egiten da, ez du zentzu askorik, baina, bueno. Errealitatea askotan ez da erabiltzen. Aliketa hau eskatzen bai dugute, ingo dugu. Goazen uste, metro karratuak 0, horran, 0 metro karratu. Urrengo biak, dira dezimetrotzat, 26. Urrengo biak, 14, hemen. Eta urrengo biak, 3, eta beste zerbait, 3 eta 0, 30. Horran jarriko ditugu, dirala, 26 dezimetro karratu, 14 zentimetro karratu, eta 30 milimetro karratu. Gusten ez ez da. Urrengoa, bazen hartzean, honek jartzen du, pasatzea bete ere, konplexura. Orduan, koma nun dago dekametro karratutan, hemen. Orduan, aurreko biak hartuko ditugu dekametrurako. 34 hauek. Bi hauek, 34. Ikustez ez da? Koma eta horiek, lehenengo biak dekametro. Orduan, urrengoa, izango da, hektometrotan bat. Ez jau jarriko 0 bat. Ez dugulako jarretzen. Eta eskubira guaz. Eskubira dago 4. Hau da 4, baina jarri behar gehiago zerbait gehiago. Hemen bai jarri behar diotela. Honi ez dut jartzen, ez da behar, behar bai. Guazen jartzen horren. Hektometro karratu bat dugu, 34 dekametro karratu, eta 40. Hemen dugu.
metro karatutik zentimetro karatura pasa bat dugu. Zein bat dugu? Metro karatutik zentimetroratik bat, bi pauso. Horrein bat dira. Bi eta beste bi lau mugitu baritugu koma. Lau, Bat, bi, iru, lau. Horrein getuko zaigu, bat, bi, iru, lau. Horrela, 41.000 zazpire. Hektarea. Horrein, hektarea, guazten pasatzen lehenengo, hektometro karatutara. 17 hektometro karatu dira. Bueno, guazten ikustea, hektometrotik metro karatura. Bat, bi pauso dira, horrein dira, bi eta beste bi, lau. Horrein mugitu bat dugu, lau. Beraz, ni jarriko dut, lau zero, erresago dela. Eta, 170.000 metro karatu. Eta hemen dugu azkeneko ariketa. 213 metro karatu, pasa kilometro karatutara. Bueno, metro karatutik kilometrotara, bat, bi, iru. Iru dia, 6, soma, guazte guztia. Bat, bi, iru, lau, bost, 6. Hora jarriko ditugu zeroak hemen. Hemen koma bat, eta gelditzen zaigu horrela. Bazen txukun etentzea, zo ikusteko. Eta hola gelditzen zaigu, azkeneko. Eta zenbaki honekin bukatu dugu. Beste bat arte, agur.